Kaixo! Kaixo danei! Zemu zaudete? Bueno, beste aste bat hemen. Hori da, beste aste bat gaude hemen. Bueno, danok ondo gozatelakoan. Bueno, ja, azteko, aurreko aztekoa gogoratuko gera. Gogoratzen zate Jesus zer egite zuen goizean eta gabean? Otoitz egiten zuen. Oso ondo, otoitz egite zuen. Ba, bueno, otoitza da garrantzitsuak, Jesusek erakutsi zigun otoitz berezi hori. Orduan gogoratzeko hasiko gara otoitz egiten danok. Gure aita esango deu danok elkarrekin, bale? Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu tentarira erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Oso ondo indeu, danok otoitz egin deu, gure momentotxua hartu deu. Eta guain, ikusiko deu, aste hontako gaia. Ea Helenek zer kontatzen digun? Bueno, aste hontako gaia, pixa berezia da, bai? Erramu eguna ospatuko dugu, erramu egun igandea ospatuko dugu gaur. Hau ere, egingo dugu gure parrokian, bale? Eta etorriko gea gure erramuekin eta bar. Bueno, ba, Jesus juntzan Jerusalemera, bai? Jerusalem herrian sartu zan, baina badakizu nola sartu zan. Men ikusten dezue irudia. Sartu zan, astotxo baten gainean. Eta jendea oso pozik zegoen. Eta beraien palmak atea zituzten, pose zeudelako eta abesten hasi ziren. Osana, osana, o, osana, osana, o, osana, osana, o, osana, osana, o. Berenkatua da, zeru goienetan, jaunaren izenean, datorrena. Osana, osana, o, osana, osana, o. Osana, osana, o, osana, osana, o. Bueno, ez dakit, konturatu zinazten, azkenengo ahor mesetan, Garizuman sartu ginela, bai? Eta hor esaten zuen, igande bat, zala, Garizumako igandea zala, erramu egunea, bai? Erramu egunea da justu ja, bueno, ba, Jesus danei prepatzen gaitu, ondoren etorriko dainerako. Bai, bakizu ezer dan, ondoren etorriko dana. Ba, Jesusen pasioa. Jesusen hileta. Bueno, eta honekin usten dizuegu, eta jun pentsatzen, eta ea zer ikusten dugun hurrengoan. Bueno, ondo. Segi? Segi otoitz egiten. Hori da, aste hontan ez dakau eskulanik, baina bueno, prestatuko diteu hurrengoetako beste batzuk. Eta, noiz ikusiko gara laizter berriz? Erramu igandean. Elizan elkartuko gara, bakoitza, bere erramu pusketa ekarri, eta ikusiko dezue, zederki egon garan, dano familian, eta otoitz egiten, gainera. Eta momentu hau gogoratuko deu. Hori da, eta otoitz egingo deu, eta gainera, ja, gure aitakin hasi gea, osake, ikasi, iganderako, meseterako, ondo jakiteko. Bueno, danoi, agur!